bai. Hola, bueno, salitzen bat. Festa olona pasatzeko, garentar guzik eta kapotik elodinak, ongi etorriak izate dira, Ole? Ja, bueno, oan beste gauzet, gazteri esan egin duke, bihar festa guzutan gehi dotarten, da bihar goizen, inalzekusiko laneko arropakin, Aitu? Baina horri zari nahiz, Horri zari nahiz kontrolatzen, Aitu? Hola, bueno, gauzet, eskintza bat inain nuke, claro, kirola nahi asko gustatzen zain, urdun, aurten lehitzeko motilio pilotario kinduena ikiarri izan du da, lau txapelketa erabazi, aurten guban, Usurbilko txapelketa, erabazizu, gero Nafarroko herri arteko ere bai, gero aurrerako klubekine txapelketa erabazin due, azkenik, baita Euskal Herrikoren lau txapelketa segi deltze. Bero, errakin ditura baino eurindia gauze, eta nahi dure, txalo zaparra date baina gazte hori. Bai, haize. Bueno, eskerrik askoren hori, eta festa olona pasa, eta beste gauze, etziek izendu, da, bihar goizetik etzena, xeik hemen, etzik ilutzen duketa. Ole? Bueno, eskerrik asko den hori. Leitzarrak, bueno, motxioaren naiz, lasai. Nahiaratan ere partez, eskerrik asko emakume zientzialareri ikusgarritasune emateatik. Zientzian, beste arlotan bezala, emakumeek zailtasunek aurkitze ditu. Baina ezin izan ginen honeaino aiatu, lehenago etorri ziren emakumeek bidea espazinuenin. Eta ondorengoak, mesedez, segi borrokan gizarten dagozkiun tokik hartzeko. Gora borroka feminista, gora